Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Bira, bira, bira mundua, hiztun gorbeleko mutua, bira, bira, bira hizkuntza, berri ikasi zarrabutza. Berlingo arresia, noizbait bota ziguten, ara non bi aldetan, berdin hitz egiten den. Arkakusin alubafen zauten kosken irristotzen! Kastela oren lanak, gallego ederrean, A Coruña Orensen, Lugo ta Pontevedran. O mariño pequeñiño pescando o vera do miño. Bira, bira, bira mundua, hiztun gordelek mutua, tira, tira, tira hizkuntza, berri ikasi zarrakuntza. Txinatarrak Pekinen, lanera bizikletan, pedalei eraginez, joaten dira hizketan. Kontxo, kontxi, kontxitxin, txantxo, txintxo, txulapin. Afrikako partean, hizkuntzak zientoka, baina suahilia da, euren arteko soka. Gaua, irundan, burundan, dumba, dumba, kulunkon. Bira, bira, bira mundua, hiztun gordeleko mundua, tira, tira, tira hizkuntza, berri ikasi zarrabutza. Inglesa zabalena, mundu osoan zehar, naizta gure aldean, ez egunero behar. I am jolastin in London, handikastin in Washington. Arabiera zaharra, kulturbide kutxuna, zenbakien sistema, guri utzi ziguna. Hala, hala, hamala, Mohamed, salai baba. Bira, bira, bira mundua, hiztun gorbeleko mutua, tira, tira, tira hizkuntza, berri ikasi zarrakuntza. Bira, bira, bira mundua, hiztun gorbeleko mutua, tira, tira, tira hizkuntza, berri ikasi zarrakuntza. Lasarteko tren geltokira. Prest altzaudete gurekin beste abentura bidai liluragarria egiteko? Indarri gabe etorri altzeate, ia ez bat erentzun. Prest altzaudete bai ala ez. Hori hobeto dago. Kaixo! Ondo entzun dut, bidaia bat prestatzen ari zara Miretxu? Bai. Eta zuk gidatu gara alduzu Felipe marmitako itxura horrekin. Ez, Pepito, zorionez gara izeldu zara. Felipe zeu gidatuko duzu. Izan ere munduko makinistarik azkarrena zara. Ez aldala? Bai jauna, munduko makinistarik prestu eta jatorrena. Hori egia da. Felipek eta biok urrutiko lekuak ezagutu ditugu. Lurralde magiko eta misteriotsuak. Txokolatezko etxeak, animalia fantastikoak. Urrezko zuaitzak! Gogoratzen dut behin... Itxaron! Non daude lurralde ikusgarri horiek, Pepito? Horrela bat batean... ezin dizut esan. Mapa batean begiratu beharko nuke.
txepa! Iritsi da, organtzaren tartea! Diversioaren momentua, jupi! Epa, txiribiton, No xartu da importantia. Okusian duzue? Txiribiton galdu zaizue, ala? Txiribiton galdu? Ba, boli, hori esuinezkoa duk. Horren handia denez nola galduko da. Impiusiblea maietz, Deitu galdiogu denok, Ea! Txiribiton! Abriro! Txiribiton, zertarako eman diok munduko mapa hori Pepitxori? Pepitxok munduko lurralderik liluragarrienak ezagutu dituela kontatu digu. Eta mapa honi esker, oraintxe esango digu herrialde exotikoiek non dauden. Ez da, Pepitxo? Bai. Kontzentrazioa behar dut, Estrasburgo, Brujas... Entzuna duzue, Brujas! Erdaratxe ere basak iguk, Honek, sinistratzen nahi digu, sorrinentzako hiri berezi bat dagoela. Ago isilik, Montejualena, ago isilik. Brujas baden herri bat da, eta Belgikan dago. Munduko mapa zertarako den ere ez dakikik, mirri, erabiltzen ere ez dakik. Zer esan duk? Ez dakikule munduko mapa zertarako den? Orain txera kutsiko dira gaina. Txibidon, Piskor, penalti! Hau, zoramena! Kontxo, geltokia hankazgora jarriko dute? Lasai, ez kezkatu, Maitane, begira. Orain kantuan hasi eta segituan gobernatuko ditundik. Eta lortzen ezpadut, belarritatik tiraka, Hondarribiko aireporturaino eramango ditut, bertan Tortolikan sartu, eta Patagoniara bidaliko ditut oporretara. Tortolika, ezagutzen duzue gero tortolika? Ze polita den, Aizue, egin dezagun denok egan Tortolika! Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Joan dakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ezagutuko dugu Napoleon. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki. Ai. Celester, mina hundie duzu? Gai. Hei, kaixo, arratsaldeon. Katxondeo. Ai. Gaur ikusten duzuen bezala, Lester
gaixorik dago. Ai. Bai, hainbeste goxoki jan ondoren, orain Lesterrek aginetako mina dauka. Ai. Eta oso keskatuta dago ze bihar Europara bidaiatzekotan ginen, baina horrela baldin badago. Lesterrek hemen geratu beharko du. Ez elgini jungo naiz ez. Amina honek ezin duzu jun. Hain ez. Zer egingo dut? Nik konponbidea aurkitu dut. Benetan? Bai, begira, kontatuko dizut, begira. Etxean ordenagailu bat daukat. Bai. Internetean sartu eta web orri bat aurkitu dut. Web bat? Bai, begira. www.aginagorri.com. Agina zer? Aginagorri, begira. Web honetan, hortzetarako mineri buruz hitz egiten da. Eta nik, dentista izateko ikastaroa egin dut. Eta orain, ni dentista naiz. Zu? Bai, dentista naiz. Hemen tresna guztiak ditut, eta geltoki honetan kontsulta bat zabalduko dut. Benetan, bai. Eta Lester, zu izango zara nire lehenengo gaixua. Ez, elgi, ez, bai, ez, bai. Bestela ez zara nirekin etorriko Europara. Ai! Itxaron, ez zaizu ezer gertatuko, Lester. Ai, ez, ai. Eta honen bestez, txirri-mirri eta txiribiton, aspalditik agintean gauden agintariok Europako Batasuneko lurraldeak ezagutzera gonbidatu nahi zaituztegu. Jaso nire agurrik beroena. Gertrudis Salchicha, Europako Batasuneko idazkaria. Ja, badu! Hau da zortea, bere ala noa Felipe ondo prestatzera. Europako lurralde miresgarri guztiak ezagutuko ditugu, jau! Geldi hor, fitipaldi! Irrati mezu hau txirri-mirri eta txiribitoni bidali diete. Eta ez guri? Nola? Gu ez gaudela gonbidatuta. Ni enagoela gonbidatuta. Munduko makinistarik prestuena etxean geldeitu behar dela esan nahi duzu? Kamaraka. Ai, Gertrudis Salchicha andereñoak argi eta garbi aipatu ditu. Txirri, mirri eta txiribiton. Zuek ere ala entzun dezu ez da? Bai ala ez? Niri bosta xola, zuentzat okerrago. Geltokiko komona baino beto ezagutzen ditut nik. Europako txiki part, gozokiren da eta izozkitegi guztia. Bai? Bai? Gaztetan, artista famatu izan nintzen. Bandurria besapean hartu, pianoa buru gainean jarri, biolontxelo baten gainean igo eta Paris, Erroma eta Gaztelugatxeko plaza dala bestu nuen. Gezurtero txokolatero. Gaztelugatzen ez dago plazarik. Orain ere zaldi da zuzinisten. Jolin, Katxalin. Ixo! Ni naiz Katxalin, ni Maitane naiz de Montre, Maitane. Ai, eta ez jarraitu hitz egiten mesedez, bestela kapazazea Elbiren antzera berba egiten duzula esateko. Behin, eskaparate baten aurrean ari ditzela. Ixo, kokolixo! Ai! Ha! Lester, begira! Hau da nire kontsulta. Zure kontsulta? Bai, zer hemen? Ai, elgin ez ba. Hori da, polita da, ai, ez ba. Lasai, hemendik gutxira, sendatuko zaitut, ai, ez. Eta gero, Europara joango gara. Ai! Aizu, baina lehen da bizi, ikus dezagun gaizki dagoen agina. Ai, hori da. Utziko dugu, ireki haua. Gehiago. Lasai. Ze usaina. Aurkitu dut. Hola? Ondo hitz egin, Kontxo. Zer aurkitu duzu, Elgi? Nola zer aurkitu dudan? Euritakoa ez. Zure gaizki duzun agina. Bai, hemen daukazu karies bat. Zer? Karies bat, zikinkeria bat. Orduan, Lester, oraintxe bertan, agina kenduko dizut.
Bai, no, ez, bai, ez. Bestela ez zara nerekin Europara etorriko. Mesedez, baina lasai. Anestesia bat erabiliko dugu. Anestesia, begira. Spray, Amerikatar honekin lotan geratuko zea. Begira, Gehiago? Orain Lester lotan dago. Lester lota zaude? Gai. Lester, gai. Nola da posible lotan geratu eta hitz egitea? Katxondeo. Ai! Ez egin txantxa orain. Pizka bat gehiago behar duzu. Gehiago. Hau ez dabil. Hau erabiliko dugu. Zer dago elgi? Usain du. Katxondeo. Txiritonen galtzerdiak ez du inoiz huts egiten. Mendaukagu, Lester lotan loseko geratu da. Oraintxe, kambiaren barruan sartuko dugu. Hori da. Osondo. Ea, sartu hemen. Hori da, osondo, Lester. Bueno, eta hasiko gara ebakuntzarekin. Lehen da bizi, aurkitu behar dugu gure tresna. Osona, Ea, guazen ba. Oso gogorra dago. Zerbait gogorrago behar dugu. Hau. Ea ba. Bestaldea. Alalin. Eta honekin agina aterako dugu, Ea ba. Bat, bi eta hiru. Gogorra dago, baina azken ukitua, honekin, bat, bi, eta hiru. Azea hundia da, Katu? Nola? Baina, nor hitz egiten ari da? Nor? Zu? Gai. Baina, nor zara zu? Agina Serafina. Buruko mina daukat. Buruko mina? Buruko mina daukat. Etxon bizka bat? Sukarra duzu. Buruko mina daukat! Ea, ikus dezagun zer duzun zure buruan. Ei, zer da hau? Zer da? Kaspa! Kariesa! Kariesa! Ai! Barkatu. Lasai. Elbik sendatuko zaitut. Buruko mina daukat. Txon bizka bat. Sendatzeko erabiliko dugu. Hau! Zer da hau, Elbi? Hau, hortzetako zepilloa. Orain, garbitu behar dugu. Lesternek ez ditu gare hortzak garbitzen. Nik askotan esaten diot, aizu Lester, zure hortzak garbitu behar dituzu. Ea, garbitu behar. Bano, Gora. Bera. Gera. Gestendak izan eserez. Oso ondo. Gora. Orain bera. Bera. Gera. Orain berriro. Ai! Barkatu. Jolinas! Nire negietan sartu duzu. Nahi gabi izan da, Gerriro berri. Banoa. Zer gertatzen da? Kilinak. Ai, barkatu. Hori da. Ai, Elbi. Ondo zaude orain? Oso ondo, Elbi, oso ondo. Engango idazu musutxu bat? Guzu bat? Ez. Guzu bat! Guzu bat, ez. Badakizu zer egingo dugun? Zer? Lesterren ahoan berriro sartuko zaitut. Ze ondo? Bai? Ea, esan agur. Agur. Orain, sartu hemen. Hori da. Hemen. Hau ba, hori da,
Eskanaka, lasai, pixkanaka. Oso ondo. Hori da, Agina Serafina. Zer modu zaude? Oso ondo, gero, goxo. Hori da. Ea, agur. Bueno. Ei, txon? Oi. Ei, Lester esnatzen ari da. Lester, mesedes. Eldi! Bai, orain ez daukat minik. Ez daukazu minik? Ez. Jaja, katxondeoa! Jaja, Lester, orain, zu sentatuta zaude, eta zu eta biok Europara joango gara. Parisera, Londresera goazen, aizu. Baina gauza bat, ez ahaztu zure maletan hortzetako zepilloa erabatea. Eta egunero hortzak garbitu behar dituzu. Oso ondo, katxondeoa! Ea, guazen, agur, guazen. Iapa! Ia ba! Feliperekin itzordua jarrita daukagu. Eta hemen txegaude gure gaurko lau ikazkinekin. Bai, garaia da gure tren magikoari askari amateko. Eta nor daki? Akaso behar bada trenak ondo jaten badu, Europatik bueltatxo bat eman dezakegu. Aiama, Pepito, baina hain kontu horrekin bueltak azabitzan? Neska, proposamen bat besterik etzen. Tira, bautzi ametsak alde batera gaurko lau lehiakideak egoratu behar dituguta, Ezagutu barkatu. Ia, nere eskubita eta gorri zindakago izena bizenak. Silvia García. Silvia, ia, etorri alda norbaitola zu ikustea honea. Bai. Zeintzuk, aderesan? Ama, Aita eta Izeba. Eta zuk nagusia zeranean zeizena dezu? Albaitaria. Albaitaria? Tira, geltoki honetan lan asko kiko dezu, animalia barra dituguta. Eta, ia, ikus dezagun, urdinez izena bizenak? Anabel Rebollo. Anabel, ia, konta iguztuzu badakazu gola zaletasunik? Bai. Zein esan? Futbolera jolastea. Eta nagusi zarenean zizena dezu? Pelukera. Pelukera? Eta jasizea norbait horrazten edo baindikan ez? Ez. Ira, eta bigarren finalerdian? Bigarren finalerdian nor dugu peto gorri dun ikazkin trebe hau? Javi Zúñiga. Javi Zúñiga. Eta zu, Javi, Europara joan alizango bazenu, nora jungo zinake? Marseillara, ni zurekin, beraz. Eta zein da peto urdin dun ikazkin trebe hau? Iñaki Uli. Iñaki Uli? Bai. Bai, eta zu nora jungo zineke Europara joateko aukera bazenu? Paris. Parisera, bani ere zuekin joango nizateke gustora, baina orain Felipe da ona etorri bardena, beraz, ator, Felipe! Ia, iritsi zaigu Felipe eta gu irrikitan gaude jolasten hasteko. Silviarekin hasiko gara, kolore gorriarekin. Animo, Silvia! Animo, Silvia! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Jesus! Silvia, hoi da indarra hoi eta punteria. Silvia berak zazpi sartu ditu eta ikus dezagun Anabelek zenbat sartzi dituen. Animo, Anabel! Haupa, Anabel! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Oso, ongi, Anabel! Tira, ikus dezagun, lehenengo finalerdian Silviak zazpi sartu ditu eta Anabelek berriz 8, beraz gure lehenengo finalista Anabel dugu! Oain horri txoan momentu baten eserita, eta bigarren finalerdia egingo dugu. Javi eta Iñakiren garaia da, Ia, suerte biontza. kolore gorriarekin hasiko gara, Javi, indarrakin eman, animo! Haupa, Javi! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Oso, Javi, turri! Tira, ez dago, bat ere gaizki. Javik
6 sartu ditu, ikus ezagun Iñaki zenbat sartzen dituen. Animo, Iñaki! Aupa, Iñaki! Beraz, bigarren finalista, Iñaki dugu. Guazen aurrea deno batean, torri berri bere. Tira, gaztegiratu txiki bat eta harin bat egingo diogu puntuaketari. Lehenengo finalerdian, Silviak 7 sartu ditu. Eta Anabelek berri 8, beraz, lehenengo finalista Anabel da eta Silviarentzat kamiseta polillau. Zorionak. Eta bigarren finalerdian, Javik 6 sartu ditu. Iñakik ordea 8, beraz Iñakik finala jokatuko du, eta Javirentzat kamiseta zoragarri hau. Zorionak dira. Zorionak guztioi, eta besterik gabe, guk finala jokatu behar dugu. Orentxe, hementxe gaude finalarekin, gero arte! Europako herritar ospetsua. Pam, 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 Txistorran direnok, Europako herritar jatorrenak izendatu gaitu. Mirri, saltxitxa, Mirri, saltxitxa. Gertrudi saltxitxa, eta ez txistorra. Bosta xolan, zeko adituk. Saltxitxa eta txistorra, txistorra eta saltxitxa, jatekoak. Zer esaten ari Txibiton, ez. Espagetiak eta pizza italiarrak dituk eta ez alemanak, motel. Ai, hartaburu alakoa. Esan dituk alemaniarrak eta italiarrak beristen. Pelas, edarki indiago batxiran abestia da. Alemaniarrek, nola egiten dute? Alemanieraz, ez da? Buonasera, fratello. Eta italiarrek, italieraz, Guten Morgen, Herr Doktoren! Mirri, mesedez. Buonasera, fratello, italiarrek esaten dute. Eta Guten Morgen, Herr Doktor, alemaniarrek. Pelas, aldare besan ditu gero, Baina Europa lurralde zoragarria da. Aberatsa benetan, gauza hon asko dago han barne. Adibidez, Suitzako ordulari famatuak, zoragarria. Eta Andaluziako gitarra flamenkoa. Edota Greziako dantza folklorikoak. Txiribito nahikoa da, kontxo! Ez duzu inolako errespeturik. Eta gainera, ez dituzuen Europako lurraldeak eta ohiturak bereizten gainera. Holandarren agurra edark ezagutzen diagua, Bai? Bai. Nola da, agur hori? Holandarren agurra? Bai. Holanda. Mirri eta Txiribiton! Zuek aurpegira barre egingo didazue, ze kultura eskaxa duzuen. Igua txaiguk, kantuan bentsat harrakidak igu, Txiribitonek bat etxere. Parisa joango gaituk, eta gure alebantziarekin, Paris konkistatu ingo diagu. Olala! Paris zuek biok. Baina, frantsesez, egunon nola esaten den ere ez dakizu eta. Zut? Lezi hori aharkik ezita diegu, Eta joandakoan gainean maulen izan gintuan, eta guartu ginen manesek nola esate duten, Nola esate duten, Txiriton? Bonjour, Paris!
Paris, Eiffel godorretik, Guala gaur irupaila zokirten, gatoz Euskaditik. Avec une cravate, gorria jantzirik. Bonjour eta, bonjour Paris chéri, Eiffel godorretik. Bonjour, bonjour denoi, Bailaxoak gara, je suis txirri, eta jesui mirri. hau txiribiton da. Ez daki frantsesez, Ez daki erdaraz, mutua denez ez da euskararik. txiribiton xarrak. Txiribiton data, frantsesez ez daki. Baina baietz honek frantses denak barregiten jarri. Paris heldu gara, trenez endaiatik. Hemengo denak dibertitzeko gaita hau bakarrik. Bonjour, bonjour Paris, Eiffel godorretik. Guala gaur irupaila zokirten, gatoz Euskaditik. Avec une cravate, gorria jantzirik. Bonjour eta bonjour Paris chéri, Eiffel godorretik. Iritsi gara finalarekin! Neska, bizikleta emateko irrikaz nago. Lasai motel, horretarako astiare edukiko dugu, lehenengo finala jokatu behar dugu. Eta horretarako gogoraziko dizkizuet oraintxe bertan finalistak zeintzu diran. Nere ondoko postpolin hau Anabel Rebollo da. Berari asko gustatzen zaio futbola. Nagusia denean pelukera izan nahi du, aizpa txikiarekin oso ondo moldatzen da eta gainera akuarela izugarri politak egiten ditu. Ba, bigarren finalista Iñaki Uli Usurbildarra dugu. Pelota, judoa, futbola ditu gustuko. Matematiketan trebea omen da eta klaseko lagunak eta bere sendia agurtu nahi du. Beraz, zein falta zaigu? Felipe. Ator, Felipe! Ia batipitapa gure bai, gure lekuetan jokatuko gara. Anabel, nahi dezunean, oantxe bertan aurrea. Aupa, Anabel! Ba! Sartu ditu, eta lan ikus dezagun ba, Iñaki zenba sartzen dituen. Hau, Iñaki, ire txanda du. Iñaki, erakutsi punteria hori, animo!
Anabelek 6 hartu ditu, eta Iñaki berri 7, beraz gaurko irabazlea Iñaki da, eta bigarren postua Anabelentzat. Zorionak biei! Bigarren postuarentzat, motxila polilla. Eta Iñakirentzat, bizikleta dotore hau, hauze bizikleta. Bai, tira, guazen danak elkarrekin ibiltzea, ezta? Aprobetxatu gara dago. Gerate! Mirri, Txiribiton, ea Europako ikasgaiak ondo ulertu dituzuen. Test azkar bat, test labur bat egingo dizuet. Ea, hasteko, zein da Luxemburgoko hiriburua? Burgos! Erantzun zuzena, Txiribiton! Amabi pustarri! Guaxemak, azterketa gainituta. Zatozte ona Mirri eta Txiribiton. Luxemburgoko hiriburua Luxemburgo da. Oso eski, ez zaidako ondiruditzen. Ez duk demokratikoa. Lasarte etxambiako litzateke. Eta bestela, Burgos. Tira, gauza bat egingo dugu lagunok, Hauek erantzun bakoitzaren ondoren, nik atza gorantz jartzen badut, nahi baduzue txalo egin. Baina atza berantza jartzen badut, nola egingo duzue? Oso ondo ulertu duzue. Mirri eta Txiribiton, bigarren galdera. Bai. Non dago Pisako dorrea? Basaxe, Txiribitonen hausoko pizzerian. Ze izen dute Hamburgon bizi direnek? Hamburguesak! Nortzuek landatzen dituzte tulipanak? Holandarrek. Udaletxeko lorezainek. Zein da Greziako musika tipikorik ezagunena? Sirtakia. Noski, Grezian, Gregorianoa. Ze izen du Londreseko erlojurik famatuenak? Hori den miniskatuta xau. Bim-bam, bim-bam! Big Bang, Big Bang! Jonkorta Peter Pan! Baina, Big Ben du benetan izena! Big Ben, Mirri eta Txiribiton, deus ez dakizue! Hasta zikin batzu besterik ez dakizue! Zuekin ere ni inora joango! Inora ere ez! Bienako bals jaialdian parte hartzeko gonbitea. Mirri eta Txiribiton. Austriako hiriburuko jauregi garrantzitsuenean dantza egiteko aukera ematen digute. Mila esker, Mirri eta Txiribiton. Zuekin enaiz ba joango, noski joango naizela zuekin. Tira, baina jauregiaren atean gelditzen bazarete, ados? Noski, troski. Tira, ezin dugu denbora gehiago galdu. Tira, guazen lehen bailen,
Bidaia prestatu behar dugu da balsak egiteko. Ideia! Dirua. Ez? Ez? Ideia! Txampona! Bat? Ideia! Bi! Bi! Bat, bi, hiru! Adi! Lau! Bat, bi, hiru, lau! Ideia! Txikia! Potoloa! Ideia! Dirua! Ez? Txamponak! Txamponak! Bat, bi, hiru, eta lau. Txamponak. Txampon egalariak. Ideia. Zailagoa. Zapia. Zapia. Hemen. Estali. Lehenengoa. Hiru, bai, bat, bi, hiru. Ikusi? Ikusi? Hiru, bat, bi, hiru. Ikusi! Ikusten da? Lehenengoa. Berriro. Hiru. Bi, bat, eta bi. Ikusi? Ideia. Zapiakin gabe. Bi, bi. Manga. Adi. Bat, hiru, txaloak! Ideia, bat, bi, hiru, garbila. Hiru, estalita. Putzegin, adi. Hala, laugarrena. Oain bai, bat, bi, hiru, lau, bakalau. Ai, ai, ai! Adiskide maiteok, baldakizue nori izango den Europako lehendakari berria? Entzun ondo,
Euskaldune izango da guapoa, ederra, atsegina, liraina, bizi-bizia, sendoa eta indartsua. Baldakizua nor izango den, Europako lehendakari berria, bai, ez da? Esan ba, nor izango da Europako lehendakari berria? Dabolio, non daukak maleta, Europara joan behar diago eta. Hala, mugipurdia segi bizkor maletaren bila, estela egaituko trenara iritzeko eta. Segi, nik emiritxo ingo diatela. Gaudari txoi. Txiriton, eta maleta, hori alda maleta. Ia hori maleta baldin bada, nun emango dituki esate baterako galtzontzilo garbiak. Pelaz, nik bestela esautzen nun, txorizoak galtzontziloen barruan, baina hau mundu alden atziz, Baina, ez altzaizue baltza gustatzen. Aitza, moñoño, Europara joan berriago, lehendakari berria izango nauketa. Lehendakaria? Tontolapikoen lehendakaria izango haizi. Bai, Europara joan behar dugu, baina Bienara dantza egitera. Txiribombon, ni kanpola roxa honekin eniak inora ez, Nik itxuintzak hemen, bera torri bitartean, zerbait pentsatu diatita, Bera zera torrez! Non dago mirri Txiriton? Horren ere biurrik eriren bat egitea joango zen. Ez du, garantzirik. Aurki abiatuko da trena Biena aldera. Austriara. Txirritxo nora soaz, eder galantori. Bienara emakumearera nora. Dantza egiteko irrikitzen nago. Ja, trena abiatzekotan da. Zenbat txartel nahi dituzu? Iru. Iru? Eder kitori. Bat eta bi. Mila esker. Barkatu emakumea, enuke zure gaitasuna zalantzan jarri nahi, ez? Baina txartel bat falta zait mirrirena. Sentitzen dut amaitu egin derea txartelak, Bizikletan joan beharko du, agur. Au, zortako, ai. Ikusi alduk, nolako purru saldarpeia geratu zaion inusente horri. Argitxito, txapelduna gaituk, txartelak, argi. Ni Europako lehendakari izango nauk eta, izugarrizko txango egingo diagu. Ibilbidea ja pentsatuta zaukeat. Atako gaituk, Lasarte, jaintxurizketa, Lasarte, Brusela. Ez, hobeto. Gasteiz, Vitoria, Gasteiz, Brusela. Sí. Ni
Europako lehendakaria izango nauk. Eta airetzat ere papel bat pentsatu behar diat, Izango aiz, lapur famatua, Fantomas! Hoize, gainera, polizia guztiak nire kontrolpean izango ditiat, ez ditiztek kalabozora sartuko, argi! Lehendakari zorrotza izango nauk, Bela 6 jarriko ditiat, lege berria, Pat! Musikari guztiek, txisto eta danbolina jobarko dute. Hoize. Mundu guztia ibiliko duk, txapela jantzita, Usurbilgo baserritarren antzera. Zer gehiago? Kirola. Futbola debekatuta. Kirolaren nahi dunak, denak aizkolari. Tira, dai, arri jasotzan ere utziko diago, Plurala gaituk eta pluralak, horixe. Zer gehiago? Arategietan, eusko labela duen haragia besterik izango da, saldu, Eta, ziriton, iretzat, jarriko dia sukaldari partikularra. Argina no. Onda, eta niretzat Martin Berasateri. Argizak, Kapelaz. Gora eta gora, Supermirri lehendakari! Felipe Presa, Europa aldera bidaiatzeko. Baduke? Ongi etorriak jaun andere guztiak. Eta batez ere, zu ongi etorria Mirri jauna, Europako lehendakari berri txit gorena. Eskerrik asko, Pamposa. Nor zara zu? Bekari altzara? Trena, lokomotora aurki jarriko da martxan. Belgikara joateko, Bruselara joateko, noski. Eta Pepitxo non da? 5 minutu barru etorriko da Pepitxo, Pepitxo, 5 minutu basko da, berandu tuingo gara eta, berandu ateratzen bagara, berandu iritsiko gara. Eta elegoki ondo, lehendakari berria, lehendabiziko egunean, berandu iritztea. Arazori konponduta dago, begira, urrutiko mando honi esker, zuek jarri izango duzue, lokomotora martxan. Zaiatu, oso erreza data. Segun gobernoa, mikrochip izango da, Besima botoi dituen, Lasai, txiribito, mesedez, papelas, mira. Begira, potolo hau, txibitan, hau iristen diat, Ega maiokik, 1, 2, eta 3! Baina, senyorita, ikusten zer egin diozun peliperi? Baina, xapustuta utzi duzu? Ai, ama, que asua, kosorro, Basilio! Lasai, sua itzaltzeko, ze behar izaten da? Ze behar kuba, senyorita, ura? Ura, ez da? Ai, ura! da? Zori ba, ura! Lapa! Gehiago nahi alduzu, Iepa! Zer, ona altzegoen edo hotzagoa nahiago duzu, Ez zaitezek eskatu, Feliperi ez zaio ezer gertatu. Gezurretako leherketa besterik ez da izan. Nola egingo nionik kalterik gure Feliperi, Felipe... Mua!
gero. Yes? Baina, zer izera itxura horrekin motel? Inauteriak iritsi dira eta nien naiz enteratu ala? Kontuz, ez gero nere sustraiak iraindu. Hau ez da mozorroa. Zure sustraiak. Eta bello, baino zertaz ari zara? Entzun duzuna? Jatorri eskoziarra daukat. Arropa hauek, nire aitonaren aitonak ekarri zituen Edinburgotik Euskal Herrira. Zure arbasoren bat? Eskoziarra zen orduan? Bai, nire birraitona. Makarroi zuen abizena. Edinburgoko gaztelu bateko jauna zen. 107 zaldi zituen, eta Arturo Erregeran aurka borrokatu zen. Behin, zalditik bota omen zuten... Pepe jo, itxaron. Zure familiaren historioa oso interesgarria da, eta bai, badakigu. Baina, galdera bat, zu egon altzara inoiz Eskozian? Askotan. Eskoziarren artean oso ezaguna naiz. Makarroi txiki, deitzen didate. Makarroi txiki. Aizu, eta nola joaten zara ba Eskoziara? Peliperen gainean igota, of course. Eskoziara trenean, erabitxia aukeratu duzu benetan itxasoa gurutzatzeko, Orain ere ez didazu sinesten, ala? Hobe dugu Peliperi deitu eta berari galdetzean. Ez da komeni. Agian lo egongo da eta badakizu... Txiribitua makarroi txiki! Trikitraka trikitronean igotzeko ordua heldu data! Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai.